Munduko lehen esoeskoleto pediatrikoa Gipuzkoan da, proba pilotu gisa. Atlas 2030 esoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten aurrentzat diseinatu da bereziki, eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzen du eta aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die. Goienetxe Aspazek Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten da terapia intentsiboa, eta dagoeneko erabiltzen ari dira garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 haurrekin. 2022ko urritik saioak egiten aritu dira garuneko paralisia duten 5 adingabetako 3 taldetan, eta proba pilotu hau amaitutakoan ondorioak atera eta baloratuko da tratamenduarekin jarraituko duten eta aur gehiagori zabalduko zaien. Exoeskeletoaren ezaugarriak direla eta 4 eta 13 urte hartan dituzten eta autonomokin mugitu ezin duten adingabek erabil dezakete. Eta gure helburu nagusia izango litzateke, azkenean garun paralisia duten aurrek, euren garapenerako eta euren bizi baldintzetarako, bizi kalitatearako urrats berri bat edukitzea. Aspaze Gipuzkoatik azaldu dutenez, familiak harrera bikaina egin diote ekimenari, haur bakoitzaren behar eta helburuetara egokitzen delako. Dispositibo honek moten dutzen azkenan da, esperientzia bat umiai, igual lehenotik ez dago nahuki, mobitzeko entornua beste modu baten esploratzeko, horrek, emozionalki eta bai, eragin positiboa edukitzen dau, eta erokarenak izan da moduan ez, azkenan da eskubide bat zutik egotia, aur danek eukibiko laukien eskubide bat, eta gero horrek hartzen da bien onura ja motoriko, fisiologiko eta hori dana. Berak ere, gehiago deskantzatzen du, hobeto jaten du, eta gauza pila batetan asko aurreratu da. Helburu nagusia martxa berreskuratzea ez bada ere, badira bizi baldintzak hobetzeko oso garrantzitsua diren beste helburu batzuk ere. Artikulazio maila handitzea, muskulu indarra hobetzea, goiko gorputzadarretan funtzionaltasun handiagoa izatea, hala nola arnasketa funtzioa hobetzea, interakzio soziala eta bizipen pertsonalak.